Bai, enekota, azkeneko galdera, zer aholku emango zenieke aldaketen garai hauetan lehen sektorea eta landa garapenaren inguruan, adibidez Arnaldo Otegiri, Bilduko buruari, Imanol Pradalesi, lehendakariari, eta Pedro Sánchez, Estatuko presidenteari. Nik uste lehenengoa eta basikoena dela balorean jartzea, ez? Azkenean askotan kosta egiten da landa eremua eta lehen sektorea balorean jartzea, ez? Eta ez gera kontuatzen zutan zertaz ari geran, ez? Lehen sektorean atzean zer dagoen, ez? Eta lehen sektorean atzean elikagaiak daude, lehen sektorearen atzean naturaren zaintza historiko bat dago, eta nik uste hori dela balorean jarri behar duguna, ez? Azkenean landa garapenaz ari ganean, horixe da, ez? Garai bateko nolabait jakintza guzti horiek probestea, ez? Eta nik uste lehenengo gauza hori balorean jarri behar dela, eta uste gaurrengo gizartean oraindik lan handia dagoela egiteko, eta aipatu dituzun politika, ez, maila handi horietan ez dela asko baloratzen, ez da nik uste lehenengoa baloratzea dela, eta kontuan hartzea etorkizunerako oso tresna garrantzitsua dela, eta azkenean gaur egungo ereduak eta hiri ereduak ere ari diala erakusten, ez, nolabait ez ote diran saldu izan dizkiguten bezain perfektuak, eta beraz balorean jartzen baldin badegu hori, alternatiba berriak sortzeko ere, uste base garrantzitsua izango dela, eta horregatik, uste politikak ere badaukala zer ikasia landa ingurunetik eta lehen sektoretik. Eskerrik asko deneko, garbi dago horreixa bizirik dagoela, oantxe autobus atoriko da, ez? Bai, oantxe kasualidade holaxe tokatu, badirudi programa duta geneukala, baina hori da klabea, ez? Bizitasun hau ez da dila galdu, eta lehen aipatu egun, herritarren eren bat daukago 25 urtetik berakoa, eta erronka handia, eta benetan beraiek erabaki hori hartu behartenean, horrexan geratu edo ez, aukera eukitzea, eta nolait erreztea gure aldetik, eta hortan jarrituko dugu lanean. Eskerrik asko, Neko. Bai, zuei.